Europako txapelketa Portugalen izen da, eta izen da Viana du Castelo. Eta aurreneko aldia antolatzen zala Europako txapelketa, eta horrek posa handiago eman dit, aurreneko izen da, nik irabaztia ez. Ez da bakarrikan txapelketa irabaztia, baizik aurreneko aldia antolatzen dela eta irabaztia hor geratzen da, historian barruan, orduan bi aldetatikan posa, ez? Gaina munduko txapelketa eukita, itxuentzako aurreneko aldia antolatzen zala munduan, Kalifornian han ere irabazita, dana daskat, ez? Eta horrek kriston posa ematen dit, ez? Munduko txapelketa aurreneko aldia antolatzen dela itxuentzako, bai aurreneko aldia Europan antolatzen dela itxuentzako, horrek bi horiek eukitzia, da oso handia, ez? Errez, behin ez da irabazten txapelketa bat. 3 manga egon zian, aste guztian 3 aldiz sartu ginen uretara, finala partez, eta 3 horietatik 2 irabazi nituen da baten frantzesak irabazi zian. Eta finalian bildur hori nakan, ez? Finalian frantzesak nola ite zituen bere lanak, eta erreixa osaia, hor nakan duda hori, nola irabaztia zegoen. Eta, gauzak ondo ertentzian, eta horretik errez irabazi du. Manga hortan, gauzak ondo juntzian, zer gaitikan uretan ginean aurreneko bi olatutan ez dion puntu hartzen olatuari, itxua egon da oso zaila da puntua harrapatzia, eta bi aurreneko olatuan puntua ez nion hartu, 3. pixkat hartu nion puntua, eta laugarrengoa oso ondo, eta 5. dana ertentziz daidan perfecto, orduan 10 bat eman zidaten. Kosta guztia, Oportotikan beraino, kosta guztia esautzen nuen, baina Oportotikan gora eruntzez, eta Viana du Castelo goian dago, eta ez nun behin ondartza horiek surfeatu, eta ez dituen esautzen, horko ondartzak. Baina oso polita eta olatu oso onak ditugu, ez handia, baina onak. Goizero aize gabe, eta oso polita zegoen tokia, eta egunero guardia arratzaldean aizia sartzen, baina hori sartu baino lehenago txapelketa egitezian goizetan, eta geratu egiten zian, eta finaleko egunetan ere aizia sartu baino lehenago final guztiak egin zian, da txapelketa oso onartzen zen. Hauain geratzen da urtean bukaeran munduko txapelketa berriro La Joyan, San Diegon, Kalifornian.